Gure ikastaroetan, onlineko ikastaroetan, meta unibertsitatean, alegia, badaukagu bigarren elementua, bideoak, hori da, lehenbiziko elementua, baina bigarrena ikusi behar dugu bideo honetan, eta bigarrena da testuei dagokiena. Testuak eduki behar ditugu, edozein ikastarotan ematen baitira testuak, edozein formatutan, izan daiteke liburu elektroniko batean, edo PDF batean, edo nola. Arau batzuk ditugu meta unibertsitatean testu horiek idazteko eta hori egingo dut ondorengo minutuetan. Hain zuzen azaldu nola egin testu horiek gauzatzeko. Bueno, lehenengo eta behin esan letra mota zein izango den. Azkenean erabaki dugu Arial izeneko letra mota erabiltzea, hau da gauzatzea testu horiek Arial letra motarekin. Zergatik? Ba, ikerketak egin direlako eta pantailatik oso ondo irakurtzen den sans serif izeneko mota delako. Hau da, letra mota berezia, pantailatik irakurri alizateko nahiko eroso. Tamainari dagokionez, esan dezagun 12ko tamaina behar izango dugula. Tamaina horretan idatzi behar dituzu testuak. Lerro artea 1,5ekoa izan behar da. Testu prozesatzaile guzietan dago aukera inzuzen lerro artea aldatzeko. Beraz, 1,5 ez da oso zabala, ez da oso estua, gitxi gora bera, erdian dagoen lerro artea da hori. 1,5ekoa. Beste alde batetik, esan dezagun, testu horietan, askotan jartzen ditugu fotoak, irudiak, taulak eta horrelako elementuak. Bueno, jakin dezagun, irutik bat. Bakarrik onartzen dugula horrelako elementu bat, edo horrelako elementuak pluralean jakina. Beraz, 10 orrialdeko testua idazten baduzue, jakin ezazue, 100ko 20-a soilik, 20-a bakarrik utzi aldela horrelako elementuak sartzeko. Argazkiak, fotoak, taulak, irudiak eta bar. Beste alde batetik, esan dezagun, oain, zein izango den, luzera. Testuak, jakina, ikastaroetako, orduko puruari dagozkio. Eta horretarako, esan dezagun, 10 orduko ikastaro batean, karaktere kopuru bat beharko dugula. Karaktere kopuru hori 10.000koa izango da. Beraz, 10 ordukoa baldin bada, 10.000, 20 ordukoa baldin bada, 20.000 karaktere izango dira. Bukatzeko, aipatu behar ditugu referentziak amaieran joan behar direla, referentziak bai bibliografikoak, bai interneti dagozkionak. Biak joan behar dira azkeneko orrialdetan, nolabait esateko. Eta beste alde batetik, gero numerazioa edo zenbakiak jarri behar dituzue betiko moduan, hau da, 1, 1.1, 1.2, 1.2.1, eta abar, zuek erabaki arte hor amaitzen dela eta kitxo. Hori da, hain zuzen, kontutan hartu behar duguna, gure testuak ikastaroetan gauzatu behar ditugunak, horren simplea, baina hori bai, mesedez, erreferentziatu, erreferentziak ondo ipini, eta lizentziei erreparatu. Ez hartu lizentziak debekatzen badu testu hori, hau da guk hartzea eta bar, ondo portatu eta ornitu, erabaki zuek zenolako testuak izango diren, zuek egin eta guk birpasatuko ditugu gauza horiek.